Larunbat honetan, urtarrilak 31, EHU azoka 2026 Unibertsitate Orientaziorako azoka eginda Donostin. Azoka hau gizartea eta unibertsitatea elkartzeko gune bada, etorkizuneko ikasleek eta haien familiek aukeratu beharreko graduaz eta graduondokoaz dituzten zalantzak argitzeko. Medikuntza eta erizaintzako fakultateak gainerako fakultateekin batera ematen dituen 4 graduak aurkeztu ditu. Medikuntza, erizaintza, fisioterapia eta odontologia. Jardunaldia EHUko Gipuzkoako kampuseko ikasgelategian eginda eta bertaratutakoek Euskal Herriko Unibertsitateak 2026-2027 ikasturterako eskaintzen dituen graduko eta graduondoko ikasketen berri zehatzagoa izan dute. Helburu horrekin, EHUk Unibertsitate Orientaziorako azokaren edizio berri bat antolatu du, non fakultate eta eskola bakoitzeko irakasle eta ikasleek arreta personalizatua eskaini duten estandetan. Lehenengo azoka honetan, gure fakultateko 30 bat ikasle eta irakasleek parte hartu dute arreta horretan. Otsailaren 7an, Araban eta otsailaren 14 Bizkaian izango dira hurrengo azokak.